Jango eko potxoloa. Gure hizkuntza ez dago illa, euskaldunak bagara zazpireun da berrogeita mar mila. Horietatik gehienak euskaraz ostilaik kontsumitzen ez dutenak. Orain argi dakigu zenbatek euskaraz kontsumitzen du lau euskaldunetatik batek. Non ezkutatzen dira 500.000 euskaldun? Benga, armairutik atera ditzagun, ezagutu arren euskaltel eta euskalokela. Badakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxo poteaz, baina hauxe da daukaguna. Ez badugu egiten egin dezakeguna, eta gauza badaukat esan beharra. Euskara sortzen den guztia ez da kakazarra. Zatoz eta esaidazu behingo etorri. Irakurri duzu euskaraz azkenekoz? Espanabil gaizki, seguraski. Igual izango da makilak iski. Ezagutzen ditugu euskaltel, euskalmet eta euskalokela, baina baldakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxo poteaz, nahi baduzu zerbeza batekin irakurtzeko plana, irakurri Fermin Etxegoienen autokarabana. Bihurtu nahi baduzu literatura egia, hartu Miren Agurmea beren kristalezko begia. Baztertu dudak, baztertu mugak, esaldia irakurtzetik aldatzen dira ohiturak. Eta jainko arren, entzun euskarazko musika arren, Paskal Irigoien ezpada Txuma Murugarren. Gure musika jarraitzeko derrigorrean, instalatu Badok APP-a mugikorrean. Ezagutzen ditugu euskaltel eta euskalokela, baina baldakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxo poteaz, non ezkutatzen dira 500.000 euskaldun? Benga, armairutik atera ditzagun.